Vale, bueno, ni Unai naiz, Iruñekoa, ez dakiz gehiago esan. Musikaren munduan beti da ni gabiltza bideok, ez? Más o menos. Bai, bueno, punketik gatoz, bideak nik uste. Bueno, jo que sé. Bueno, hasiko naiz ni. Ni Unai, Iruñekoa, musika asko gustatzen zait, beste gauza batzutaz aparte ere, eta bueno, hemen gaude forume parantzan gaur. Eta hemen jarrituko dut Drillok. Ni Ander naiz, erdi iruindarra baino landan dut flow, ez izaga ondoakoa, Euskal Herriko zehaskakoa baita, erdi bana. Eta musika munduan, bai, ez dakit, 15 urte inguru, musika estilo ezberdinetan, eta... Bai. Azkenean beti musikaren saltza horretan mugitu izan gara, ez? Bai, eta beti, ez dakit, zonalde konkretu batean, ez? O musika musikaren ikuspegi konkretu batekin, ez? Bueno, generoa... Niri gustatzen zait esatea errimak euskaraz direla. Kenduta Carlos Polaren kantu bat, respetatu dena Carlos Polaren hitza gazteleraz. Bestea errimak euskaraz, eske berez, ez dakit, rap kanturen bat badago, elektronika kanta bat ere, gero igual kanturen batek izan dezake reggaetoiaren bumba hori atzetik, baina ez dakit zehazki guztia genero bakarrean nola sartu. Orduan nik esango nuke... Euskarazko errimak, erritmo ezberdinekin. Hori da. Eta gero nola sortu zen, pues bueno, izan zen pixka bat momentuko magia, ez? Bai. Kontua da, lanean errimetan daramagu hau baino denbora gehiago, eta orain dela ez dakit urtebete, urte pare bat, beste lagun batzurekin ere grabatu genituen 5-6 kantu inguru. Kontua da, hor geratu zirela, eta orain dela 2-3 hilabete, berriro ari horri tiratuta esan genuela, jode, guazen ikustera kantu hauek nola dauden, berreskuratzera eta behintzat amaitzera. Naiz eta guretzat edo, bueno, behintzat amaituak izateko, ja. Eta total Anderen etxera joan nintzela, horri kaina emateko, eta azkenean egin genuena izan zen beste 6 kantu sortu edo behintzat 6 kanturen hori da, eskeletoa sortu, kontua da, Andere dauka kristol musika pila egina. Eta nik, bueno, letraren bat ere banuen hortik, orduan izan zen momentuko magia. Momentuko kontua izan zen? Eskera izan zen hori, eskeleto bat amaitu non baita esatearren eta jartzen zuen base bat, a ber hemen, pupa, eta sartzen zen batean beste kanturen bat. Orduan, bueno, izan zen momentu polita, eta bai hor tiratu geniola ari. Ezen, Bai, Otsaiako gau magiko bat izan zen, eta pixka bat emaitza onondi joan ziteken ikusita, erabaki genuen ez bengago ez. Hori da. Ongi egingo dugu, ongi grabatuko dugu, ongi masterizatuko dugu, bideoklip pare bat egingo ditu, eta egoko dugu zer gertatzen dut, eta hola baitza guretzako baita bultza moduko bat, urtea musika egiten, eta azkenean... Bai, eta azteko behintzat, jode, bestearekin gertatu zitzaigun hori, gerta ez zedin, hori bai genukagola argi hasieratik. En plan, bueno, hartu dugu hau, guazen amaitzera behintzat azkar. Ez utzi berriz hemendik beste urteko epea, edo jake globoan gaude, guazen ematera zu horri. Hori da, eta 2 abetetan ja kanpoan zegoen guztia. Bai, izan da nahiko azkarra, pixka bat estresante ere. Bai. Baina, bueno, behin epea jarri genuela, eta irtetze data nola baitzea aztu genuela, izan zen la de, bueno, ja guztiarekin horrera. Eta, koño, lortu dugu, joder. Bai, postekoa da, postekoa. Ederraren argitasuna, beste ayunaren ederra. Zeinote beste zein baino bea, baote alakorik ordea. Behin eta beste berriz galdera berak, mamudu da eta damuak. Zergaitik gara buru jaleak, gure gainberaren erruaren jabeak. Buru jaleak, gure gainberaren erruaren jabeak. Ederraren argitasuna, beste ayunaren ederra. Zeinote beste zein baino bea, baote alakorik ordea. Behin eta beste berriz galdera berak, mamudu da eta damuak. Zergaitik gara buru jaleak, gure gainberaren erruaren jabeak. Errudunak, ez bilatu kanpoan zure baitan da. Errudunak, ederraren argitasuna, beste ayunaren ederra. Zeinote beste zein baino bea, baote alakorik ordea. Behin eta beste berriz galdera berak, manburu da eta damuak. Zergaitik gara buru jaleak, gure gainberaren erruaren jabeak. Buru jaleak, bai. Ez da... Txakurilo izena da, pixka bat pedera da. Bere garaian, topatu nuen argazki bat, Iruñan
Gabon zahar gauean, mozorratzeko ohitura dugu beti, eta ez dakit nola, ikusi nuen argazki bat, txakur batena kokodriloz mozorratua. Eta orduan nik kuadrian proposatu nuen, koño, guazen honetaz mozorratzera. Eta bueno, hori geratu zitzaidan hemen, ez dakit nun, galduta burmuinean, ze, obviamente, ez ginen hortaz mozorratu. Eta hori, kantuekin hasi ginen eta bar, esan nion, bueno, igual pedrada irutzen zaizu, pedrada gehiegi, baina txakurdilo, tio. Kontzeptua, hau. Eta, bueno, kontzeptu bezala, bai, ez? Bai. A ber, da pizka bat pedrada, eski gero ere zer, izateko Iruña MCs, edo ez dakit. Osea, sin más, izena... Bueno, izan dela baita batera dugun formatua, Bai. eta aurrengo badan baterak izan ostia egingo dugun, ez? Bai, de hecho, aurretik geneuzkan kantak, ez ziren txakurdilo, ere. Txakurdilo gara, Hori da. ez dakigu oraindik zein den txakur eta zein drilo, baina... Autentika dupla. Erabakiko dugu. A ber, punketik gatoz, ni aztarnaino nuen, gero deraile dere hortan aritu ginen, eta orain bertan altxurirekin ere nabil. Hiru garela, hemen Iruñekoak ere, nahi duenak hor dauka entzuteko. Eta, bueno, Ander ere talde pila. Uste dut horiek izan ditu ala bakarrik, no? Bai, nik uste bai. Bueno, egin genuen bain La Banda del Patio bain izan zen hori kontzertu bat, ez? Bai. Berez den egin dugun gauza bakarra elkarrekin, ez? Bai, elkarrekin egia esan, Gaur arte, bai. hori gauza bakarra eta gero ja rimak. Eta ni, pues ez dakit, mitiko 16 urterekin kuadriako taldea, aketza, gero proiektu erdi familiar herriko jendarekin Josion Imaz, rantxera zirela. JJ Plus oso ganak ere. Iruindarrok eleto txaranga egonez baita 5 urte jotzen, Soinua metraian, ez dakit, beste proiektu ezberdin da, beti musika munduan, musika maitatzen dugu eta beti gara hortan eta gero musikan aritu gara ere, eta ja ez bakarrik jotzen, baizik eta, gauzak antolatzen, irratian ere, guzki irratian irratsaio bat izan dugu. Bai, 6 urte. Erdi denbora luzez, hor ere, horren aurretik ezagutu bai, baina hori igual hasi ginen egiten pintak. Bai, gauzak elkarrekin igual bai, momentu hortan irratian. Beti bili gara pizka satelite hor mundu horretan, naiz eta estenatoki gainean ez izan, pues igual azpitik zerbait egiten edo gero nunbait ere ematen mobidari. Alere jasoko dute, gustuz ez baina guztiz gure ordaina eta zainak bihurtuko zaizkie izotz, aukeratuz motz hitzez, baina ez dugu izango lotxik ez, ez dugu izango lotxik, ez dugu izango lotxik ez, ez dugu izango lotxik, ez dugu izango lotxik ez. Alere jasoko dute, gustuz ez baina guztiz. Bueno, berez, sortze prozesuarekin jarraitzen dugu, esan bezala Anderrek Kriston musika pila sortua dauka eta sortzen jarraitzen du. Gero, idaztearena, zer ere idatzita dugu, idazten jarraitzen dugu, badugu... Handicap. Nik uste daukagula Kriston handicapa, ze bakoitza dauka bere bizitza eta gure ordutegiak ez dira nahiko errazak ez. Baina, berez, bai planteatu dugula kantuak sortzen jarraitzea eta hemendik ez dakit zenbat denborara, baina aterako ditugu gauzak. Bai. Eta gero zuzenekoekin ere hasiko gara, bai. Ez dakigu noiz, ze ere atzetik landu nahiko genuke, ensaiak beharko dira, gero ere pentsatu beharko dugu nola egin zuzenekoa eta guzti hori. Horregaitik ere momentuz ez dugu igual zuzenekoetan sartu nahi, baina gero zuzenekoak beharrezkoak dira, nik uste. Musika defendatzen da holtzan ere. Naiz eta gero oso guai entzun bozo laioetan, baina zuzenekoek badute beste magia puntu hori, ez? Bai, eta bideoklip pare bat ohiru grabatu ditugu Txakurdiloko diska horretatik baita, baina, hori... Bai, hori ere momentuz pendiente. Egutegiarekin pizka bat borrokan gaude, baina, egingo ditugu gauzak, hori fijo, ez? Bai, fijo. A ber, estena, orokorrean estena bezala eta demagun estiloekiko eta horrela, bizia, potentean ikustez talde berri pila daude, gero talde freskoak ere, ez da nolabait esatearren soinu homogenizatu bat, beti berdina dena, baizik eta badaude estilo askotako taldeak, naiz eta gero igual paraguas beraren barnean sartu. Punkaren barruan bai daukazu touches, baina daukazu streetwise ere, eta naiz eta biak egon igual esparru berean ez dute soinu bera. Edo gero ere, reggaea bere garaian Iruñerria Jamaika klase zegoen orain buelta eman diotena eta ez dakit izena nola den, baina taldeak ere daude jotzen duten, eskabidean, dago Kriston gauza pila. Chill Mafia ere sortu ziren hemen, zentzu horretan ere, ez dakit nola esan, baina musika urbano hori igual ere gehiago sartu da eta sortzen da ere hemen, badago. Rapa ere gero eta gehiago sartu da, gu normalean ibiltzen garen tabernan, aurreko asteburuan izan direla Iturramako festak, egon dira bertakoen rap kontzertuak. Hori orain dela 10 urte edo, hemen ez dakit, zen erdi pentsa ezina, baizela erdi handika bat ere rapa, orduan oso bizia... La Baiari agurra. La Baiari agurra, gure da. Baina bestetik ere betiko trabekin. A ber, orain gaur egun bizi dugun mundu digital honetan,
pues igual guk orain sortu dugun, ez dakit genero ez, baina bueno, sortu dugun proiektu hau, aurrera ematea, igual bai, erresagoa dela dauzkagulako baliabideak, pues ordenagailuak, mobilak eta momentu batean igo dezakezu edozein plataformara, más o menos erraz. Baina gero ensaiatzeko eta hor jarraitzen dugu betiko amigarekin. Ez dago lokalik, ez dago inolako ezer, baina bueno, guk ere ez dugu... Ja. Osea, ez dugu ezer egiten. Ez, baina eta niretzako oso garrantzitsua dena igual Iruñan dela ez dagoela apenas kontzerturik kalean. Kalea da galdu ziren bai. Ez dakit. Eta beti izan da ez, esparru naturala musika kalean, hor sortzen da giroa, orain dela gutxi kontzertu bat hor Aldezarra eta jende guztia gerturatzen ez dago gerarik, orduan dagoen gauza bakarra jendea harrituta geritzen da, ostia, musika kalean, eta hori da nik uste daukagun guantxondekin eta udaberrian, gehiago ikus daiteke ez, baina normalean Sanferminak kenduta Iruña oso edo diskoteka batera sartzen zara, edo taberna batera, edo... Bai, ez, osea, lehen bai etortzen ginela igual, etxeko punk formatu horretatik, zela ohikoagoa, igual, bueno, plaza batera heldu, dena montatu eta kontzertua bota, baina hori ere galdu dugu, kaleak berreskuratu hori dugu, joder. Baina, bueno, nik uste musikaren arloa nahiko bizia dagoela, eta ongi, eta gero ere, eske egongo da gauza pila bat ezagutzen ez dituguna, berez. Eske musika pilo bat egiten da garai hauetan, ez? Errestasuna daudelako eta jendea, joder, pedada polita dituelako eta estiroletik nola galditu duzu, eske nik egunero, astero, zaute ditun bertako taldea, oso anitza, bai, ez, guai. Ni nahi dudan bakarra da, normalean udaran ikusten den intxablea hau dela krokodilo bat, hori norbait egitea, baina txakurdiloren intxablea. Joateko ni hondartzatik nire txakurdiloan, jazta hori bakarra. Hemendik norbaitek intxable hori, enpresaren bat balin badu, sortzea. Koño, edo bestela intxable rollo fantasia, eta montatzen dugu intxable bat hemen, Foruen Parantzan. Herri kirolak kendu, 6 de julio, eta jartzen du. Ez, hori ez. Ez dakit. Niretzako igual, gustoko dugu musika egitea eta ongi ulertzen gara eta niretzako honen muina da musika egitea eta nahi duguna egitea. Gero etorriko dena, espektatiba handirik gabe, ez dakit. Bai, ez da, horretan jarraitza da gure omenaldi txikia euskarari. Hori da. Jokin Monreala bat naiz, eta Marabiak Soundko kidea naiz, eta oaintxe gaude bilaken gure espazio lan egiteko espazioa non egin ditugu bozgorailuak, eta non egiten ditugu gure diskoa, gure musika, eta non lan egiten dugun. Gara 5 kide, gara Marti, Katangadabueko kidea, Leo, Baskur, Gazela dakarren proiektua, musika proiektua, Reimi, el famoso Reimi, eta Borja paisajismoa lan egiten duen pertsona bat da, eta musika asko gustatzen zaio, eta soinu sisteman ere aditua da, eta ni, eta Jokin. Hasteko ni reggae mundutik nator, jotzen dut bateria, musikan aditua naiz eta asko gustatzen zait musika eta hasi nintzen bateria jotzen, nire Rojo Vivo bandan hasi nintzen jotzen reggae musika egiten eta Reimi bere estudioan, Rotxapeako estudioan hasi zen mugimendu kultural balde egiten txirrinduari bidean, ez? Txirrindulak kaleetara ateratzen eta egiten nola pina bat jendearekin ateratzen
egiten como un mundo sostenido, no? Sostenible, eta gero esan dut Marti, ni, Reimi, Marti da nabean zegoen teknikari bat, egiten zuen grabazioak talde guztiekin, Iruñeko talde guztiekin, kulturan oso aditua da, ez? Eta horri, lanabeko kide bat zen, eta hor bere diskak egiten zituen mundu guztiari. Eta gero Borja ere soinu sistema bat egin zuen, Herriko Kinsko kidea zen, eta Elsa Cables ere zegoen berarekin, eta hasi ziren ekipo bat egiten, eta horregatik bozgorainoetan aditua da. Eta Leo, txileno bat da, eta etorri da bere bizitza egiteko Iruñan, eta por una cosa y otra nos hemos juntado un poco todos, eta egin dugu proiektu hau Marabiak Sound System dela. Hasi zen. Ni negoen begiratzen bajerak estudio bat montatzeko, ez? Eta nire musika egiteko espazio bat behar nuen, nire sentimenduak musikarekin espresatzeko eta egiteko eta diskoak egiteko. Eta Reimirekin lagunak ginen eta egun batean, bere bajeran egon nintzen, geunden afaltzen, eta esan nion, oie, nago bilatzen bajera bat, estudio bat montatzeko, egiteko musiko tal, eta bera zegoen egiten txirrindulekin, triziklo hauekin, zegoen egiten mugimendu handia Iruñan, con la masa kritika ez, ostiraletan, azken ostiraletan, hasi ginen hitz egiten eta hasi ginen bilatzen bajera bat, edo pipero bat, nola deitzen den, eta hau atera zen, bustintxurin, etorri ginen ona, ikusi genuen, eta hau da gure, eta finkatu ginen hemen, eta gero etorri ziren Leo, Baskur eta Borja, eta hemen hasi ginen egiten gure proiektua. Kultura hau ez dago oaintxe teknikari guztiak daukate bere ekipoa, PA ekipoa ez, sugrabea behan eta lainarraiak edo PAak goian. Baina hau da, etortzen da Jamaikatik kultura edo Londresetik, UK-etik, hasi zen Jamaikan, eta hain dago UK. Hau da UK kultura, baina bere sustraiak dauzka Jamaikan. Eta hau eramaten da dena analogikoki, eramaten da frekuentzia divisor bat, crossover deitzen dena, eta gero amplifikadoreak dauzka. Eta egiten da de manera analogika, todo, jertzen da hauek dira 15 pulgadako bozgorailua, 10, hau da trompeta, eta goiekoak dira Twitter, deitzen dira Twitter, edo superagudos, edo. Hau eramaten ditugu sugrabeak, korte batzuk dauka, eramaten ditugu 20 hertziotik, 20 hertziotik, 80 hertziora, hemen 80
ez gogoratzen 500 hertziora, eta gero 500 hertzotik trompetak eramaten du dena, eta gero Twitter superagudoak. Dauka dividida las frecuencias, ez? Eramateko musika plano bat eramateko. Azteko soinu sistema normal bat jartzen da finko leku batean, eta gero teknikariak egiten dute rack lekua egiten da bi leku, soinu sistemakoa eta gero rackaren lekua. Baina gu eramaten dugu beste pauso bat aurrera dela eramatea txirrindulekin, baina gu egiten dugu más dinámico, ez? Egiteko una performance dinamikoa. Eramaten dugu, egiten dugu publikoarekin komunikatu gauzak, kontatu historia bat, eta jartzen dugu Reimi dago pintxatzen, eramaten ditugu 3 triziklo, bat da Reimirera, eta gero eramaten dugu honetako bi. Eta egiten dugu, joaten gara herriko plazetatik, herriko kaleetatik, eramaten ditugu trizikloak, eramaten ditugu eta jartzen ditugu musika eta egiten dugu komunikazioa publikoarekin. Kontatzen dugu istorioak edo kontatzen dugu, eramaten dugu un poco Frantziako turraren, ezakit, Frantziako turraren edo zerikusia daukan performance bat, garela ziklistak eta nos han echado por doping eta el dopajea que está bienvenida, el dopaje en esta fiesta eta horrela. Eramaten dugu performance bat egiteko eta garrantzituena, baino ez gustokoena, Viñarroken egon gara Frantziako bi festivaletan, EHZ-etan, Itzait. Azteko oso zaila izan zen, Bartzelonan edo Madrilen oso hasi zen mugimendu hau, soinu sistema ekartzen, hau hasi zen Jamaikan edo Mexikon edo Kolonbian, Londresen, New Orleansen, eta hor hasi zen soinu sistema mugimendua, eta orain penintsulan edo Iruñan, edo Bartzelona edo Madrilen, hasi zen, lehenengo soinu sistema izan zen hemen Iruñan deitzen zen Doble Lion, Arazuriko kide bat, bizilagun bat, eta bere montatzen zuen bere ekipoa eta hasi ginen reggaea gustatzen zaion pertsonari joaten zen ikustera soinu sistema hori eta hor hasi zen pixka bat mugimendua. Eta gero gu, ni beste proiektu bat daukat dela Reggae Sound System, Iruñako soinu sistema handienetakoa dela. Eta Ander eta ni, Ander nire kidea, proiektuako kidea, hasi ginen soinu sistema bat montatzen eta hasi ginen festetako saletan, totem adibidez, totemen gure soinu sistema montatzen, jendea erakartzen eta festa diferenteagoak egiten, normala da jartzea txosnak eta horrela, oso politak direla, baina festa diferentea doa, ezberdinak dira, eta hasi ginen totem edo herriko festetan ere soinu sistema montatzen, eta proiektu hau da mugimendu, soinu sistema mugimenduan, soinu sistema bat mugimenduan, eta erakargarriagoa da, eta hori. Horrela hasi zen. Zaila izan zen, normala ez delako, eta encima eramaten ditu zu grabe asko, eta jendea ez dago ohituta soinu hori entzutera, eta baina jendea ikusten dugu gustokoa daukala. Etorriko da, nik uste dut, jende gehiago etorriko dela, zeren eta hau festa ezberdinak dira. Ez dira festa finkoak edo ez duzu ikusten grupo bat, ere bere romantizismoa dauka ikustea grupo bat jotzen direktoan, ni maite dut. Baina hau da ezberdin, hau da
pues, deitzen dugun bezala, gu deitzen dugu vibes egitea vibrazioak egitea, jendearekin konektatzea da diferentea da. Hau hasi zen, soinu sistemak hasi ziren festak ez zeuden, getoetan edo herrietan ez zeuden festak, gerra zegoelako edo lo que sea, eta bizilagun bat egiten zuen ekipo bat eta ateratzen zuen herriko plazara eramaten zuen eta jendea erakartzen zuen jendea etortzen zen dantzatzera. Bakarrik etortzen ziren dantzatzera eta lana eta problemak edo arazoak para olvidar esos problemas eta etortzea dantzatzera. Eta festa hauek dira dantzatzeko leku bat. Ingelesez esaten da dancehall lekua, ¿ves? Dancehall significa el sitio donde se baila. Pues da leku bat egiteko dantza, eta ya está. Horrela, eta bueno, pues dauka ezakit nukleo ezberdina. Boa, pues nire kideekin amaitatzea nire kideak. Niri asko gustatzen zaio musika eta beste musika gustatzen zaion jendearekin harreman egitea niretzat pues ja dena da. Osea, ikasten dut gauza berriak, beraiek ikasten dituen niregatik ere ikasten dute gauzak eta joaten gara ondo pasatzera. Hau, pues, festa batzutan oso gaizki ikusita dago, baina hau festa bat baino gehiago da ondo pasatzeko eta jendea ezagutzeko eta pues eso, abaniko handia dauka proiektu hau niretzako, pues eso, sobre todo pisu handia ematen nire kideak harreman hori daukagulako eta oso sanoa da eta amodioa da.